Anjon, sortziterdiak bai, banator. Bihar maindire hauek aldatu egin beharko ditut eta urdinak jarri. Baietz, banatorrela? Osondo, nire bai mutin jaundia egingo zarela horrela. Laranjazukoak gainera, vitamina asko ditu. Aztu gabe, kaxoitik diru hartu behar dut erosketak egiteko. Arroza, tea, fruta, galletak, afaltzeko zerbait, eta txikiaren oinetakoak zapatariaren gandik jaso. Tira, egin bada pixa. Baina ez, panpoz nola galduko zitzaizun pitilinaren bolita. Baina ama, ez dut ugitzen, agian hoean galdu egin zait. Ez, Antxon, begira, hemen txedago, panpoz. Zinda nire munduko lagunik handiena, zu panpoz bihotzekoa. Antxon Pirulero, gaur gauean, sin falta, bainatu eta burua garbitu. Eta agian aurretik zorrien kontrako botika eman aspaldian ez dugu egin eta. Ez zu axola pijamarengatik, labadora garbituko du. Kolakao mantxa honek iaia nire ametxetako pitilinari zerion mukiaren kolorea du, agian apur bat iluntxiagoa. Tira, jantziko gara zutik, panpox, aulkiaren gainean. Nik arropa garbia ekarri bitartian zuk, kendu pijama. Lo esnatuaren usain, ametxen arrastoek gozatutako azalaren ahotsa, gera dedila mundua minutu batez, bularreko azaleuna, udaren kolorea, laster ikasiko duena. Zuzara panpox, noski baietz, tira, ez dugu jolasten aritzeko denborarik, 9ko gutxi laster, bai, badakitzuk ere badakizula bakari jazten, gizon txiki, baina ez dugu orain denborarik, igandean, galtza hauek ez dute zer, pixka bat gogorrago daude, plantxatu gabe daudelako, baina bigunduko dira, behenga, gaur goizago eratuko zara, afalaurrean burua garbitu, bainatu, arropa plantxatu, lorei ura bota, berdurak egosten jarri, biharko, ume honek, ez du jangelan, nekoa berduran jaten. Tira,